Ahaldun Nagusi Gipuzkoako Ahaldun Nagusi Markel Olano jauna, Juan Jose Ibarretxe, lehendakaria, 21. mendeko aurreneko lehendakaria, gainontzeko diputatu jaun andereak, Begoña Arregi anderea, arratsalde on, ongi etorri gaindegiak antolatutako ekitaldi honetara. Zaila da itzal handiko gizona daukagunean bere itzalean hitz egitea, baina ospatzen ari gara gaindegiaren 5. urteurrena. 5 urte errealitatean 6 pasatu dira sortu genuenetik gaindegia, 6 urte bete ditugu beraz, eta ekitaldi honetan zuekin partitu nahi duguna da 6 urteko ibilbide luzea. Zuen pasioa, gure pasioa, Euskal Herria baldin bada, arek eraman gintuen gu gaindegia Euskal Herriko ekonomia eta gizartearen garapenerako behategia sortzera. Pasio hartatik, eta lehendakariak esaten zuen moduan geroa gurea dela sinisturik, hortik abiaturik, ezagutu nahi genuen aurrenik eta behin Euskal Herriaz hitz egiten da, pasiotik hitz egiten da, baina zer den ezagutu eta ezagutarazi nahi genuen Euskal Herria. Proiektu xume bat izan da, 121 bazkide daukagu, denetarik. Hasi ginen Euskal Herria ezagutu nahian, aurrenik eta behin udalerrien izenak, gure eskualdeak, merindadeak, kuadrillak izendatzen, gezurra badirudi ere 2004. urtean hori zedarritu gabe, egin gabe zegoen. Orduz geroztik hainbat gauza egin izan dugu, eta lehendakari jaunak esaten zuen moduan, a la realidad hay que ponerle ojos y cara. En Gaindegia entendemos que conocer es necesario y estamos empeñados en ello, pero no es suficiente si no es sabido y compartido. El doctor Ibarretxe sabe muy bien que conocer el euskera, saber el euskera y compartir la lengua no es exactamente lo mismo. Si donde decimos euskera ponemos Euskal Herria, podemos entender el reto de Gaindegia, que seguramente también es el vuestro. Gaindegia está empeñada en conocer y dar a conocer Euskal Herria desde la perspectiva de su realidad, tanto económica como social. Queremos que el desarrollo económico y social de Euskal Herria sea un referente, una contribución para una mayor cohesión entre los territorios que son singulares. Buscamos un futuro para nuestro pasado, como diría José María Sánchez Carrión, Txepetx. El conocimiento es necesario, pero sobre todo queremos compartir Euskal Herria. Algunos lo podrán entender como un proyecto político, otros como una entidad cultural o lingüística. Gaindegia entiende que Euskal Herria es algo estructurante y dinámico, una idea fuerza. Es decir, Euskal Herria, más allá de las coyunturas sociopolíticas, está ahí, en el euskera, en los municipios, en las empresas, en las universidades, en un tejido social participativo que nos hace únicos. Euskal Herria se puede ver, se puede cuantificar y se puede evaluar. En estos 6 años, Gaindegia ha dibujado el mapa de Euskal Herria. Hemos puesto nombre a cada una de las unidades territoriales de Euskal Herria. Hemos armonizado los censos y padrones para conocer el número de habitantes, su distribución y sus principales características demográficas. Hicimos la primera explotación del censo agrario de Euskal Herria. Estudiamos el empleo y calculamos por primera vez su Producto Interior Bruto. Hemos analizado el mercado laboral de Iparralde, consultado a expertos, organizado debates y publicado monografías. En definitiva, un trabajo intenso con pocos recursos al alcance de cualquiera en nuestra página web. Sin embargo, todavía no hemos conseguido que ese conocimiento que hemos ido acumulando sea un conocimiento compartido y referente de trabajo en común. Jakin mina eta ezagumendua konpartitzea izan da, hain zuzen ere, gaindegiarik erronkarik zailena. Gogoratzen zait, Txato Agirre, Eustateko zuzendaria zena, berarekin izandako solasaldietan hitz egiten genuela gure ezagumendua konpartitu beharraz eta Euskal Herriaren dimentsio ekonomikoa eta soziala denon aurrean jarri beharraz. Gutako bakoitzak dakienak ez du balio handirik besteekin partitzen ez badugu. Gaindegia batez ere ezagumendua konpartitzeko Euskal Herriko eragile ekonomiko eta sozialen sarea sortu nahian abiatu genuen. Denon artean, gaur hona bildu zaretenoekin ere. Ausartu naiz, lehendakari jaunari hitz batzuk lapurtzen, geroa gurea da eta ausartu naiz eransten, bidea elkarrekin egiten badugu. Azken buru, gonbidapena eta gure nolabaiteko urtebetetzea ospatu nahian, hori da zuekin partitu nahi duguna. Proiektu ilusionagarri honetan. Neguan egonagatik mimosak loretan daude eta Euskal Herriko bide bazterretan San Jose lorak sortzen ari dira garaiotan. Orain, Xabier Oleagak esplikatuko dizue ekitaldi nola garatuko den, eta nere aldetik eskerrak eman berriz eta ondo izan.